Gabon berriz ere pilotazaleok. Bergarako udal pilotalekutik, bigarren mailako eskuz binakako txapelketari dagokion final aurreko ere eskaini nahi dizuegu. Eta txapa airean da. Tolosa hirugarrena eta Milikua Esnal eta Mendiaren kontra. Gorriz jokatuko duen bikotea Aspe enpresakoa da, Urdinez jokatuko duena berriz Besagainekoa, eta hau da balio duen partidua. Sakea Tolosa aterako du, eta balio duena diot desenpatekoa delako. Bi partidu irabazi beharra zegoen finalera pasatzeko, lehen da bizikoa Tolosak eta Milikuak aidian irabazi zuten Eibarko astelenan. Bigarrena berriz aurkariek, alegia Esnalek eta Mendia irabazi zuten aidean, haiek ere, Hernanin. Eta gaur Euskalo antzema iopa, Juanmari? Bai, antzematen oso horreza. Batiz bat Esnal hau oso pelotari zadalako, honek elbi bate badaten etxe utziko, ez? Eta egun hona baldin mau mina hundi egiten duen pelotarirek, Baina Inazio hortzeok, esperientzia hundiko pelotarirek, eta bueno, Milikuak ondo launtzen baldin maio, nire usteat, baina jakitia oso zailadek. Milikuak gora bera handia izaten ditu pilotaleku batetik bestera, pilotaleku azkarretan komeria izaten ditu. Beste hainbat atzelari gaztek bezala. Eta ikusiko dugu, Bergarako honetan nola moldatzen den. Dirua urdin dago eintzat, Esnal eta Mendiaren alde. Zer? Horrela? Atera du Tolosak. Eta gero mozten hasi denean. Txapapera. Bat eta huts urdinak aurretik. Urruti xamarretik hasi da txapa gainen mozten eta igo du amezketarra. Esnalari da pilotak probatzen. Eta aukeratu dute. Aurrelari erasokorra da Esnal, oso erasokorra, eta artista gainera. Tantoa aixe bukatzen duena. Eguna duenean behintzat. Errematatzaileak normalean gora bera hondikoa izaten dira eta. Ba, ja gaina frontoi hau baki, azkarra dek eta azematzen baldin hau azkarra inlik egonet tantua, Oso azkar ere. Atera du Esnalek, eraman Milikuak ongi. Gero atzian Mendia, baki, hainbat urtetan, hainbat partidu jogotak godek, kontu honetan da Esnalentzat deni usteat oso laguntza hona dela, Ofizio ondo ikasitakoa. Bai. Eta Milikuak huts, bi eta huts. Eta lehen da biziko, urdinen lehen da biziko bitanto hauek. Tolosa eta Milikuaren opariak. Eraman Milikuak.
1903 urdin, gainetik. Erasoan oso ongi Esnal eta tanto eman egin dio. Eman egin dio Escoimbolea, bizi gainera. Lauter dira atzeraka joan behar izan du Tolosak eta ezin. Esnal. Atzera Milikoa gongi oraingoan. Tolosak moztu eta Esnalek ez dakit hankapausoa gaizki eman duen edo traketxa marko duen pilota hori. 1-3. Atzera Tolosa. Milikoak atzera Mendia. Eta tanto. 4-1, erki gozatzen ari da Mendia. Zer, erki, eta toki berta, Hiru pelotaz baie, toki berta. Sartu intzaia pixka bat Milikuari eta ezin izan du. Esnal. Eraman Milikuak. Ongi Mendia. Gozatzen ari da. Tolosak oso gutxitan galdu duen pelota klasea, galdu du hor. Baina Mendian erdi utza izan daik, Horretik justu erreza jaude baina. Kostatu gara egiten da. Kostatu, pixka aldein dago izan daik eta, bueno, aila hori ondo indak, 5-1 eta oso hasiera raketsa eman diote Tolosak eta Milikuak partiduari. Eta Esnal eta Mendia, beste munduko gauzarik egin gabe, baina txukun jogatuz. Aurrera doaz. Pasa.
Esnal. Tolosa. Nola gelditu duen pilota Esnalek. Baztertu Mendiari, baina jaso. Tolosa. Ongi Mendia. Atzera Mendiak. Milikua. Orain, ederki gozatu Milikuak. Baina Mendia errez ari da, oso errez. Ezkerra airea. Moztu Tolosak. Aso, Esnale. Azte pilota jaso duen Mendia. Moztu Tolosak, nola sartu da orain ere Esnal. Tolosa. Aztera Milikuak. Eta gainean hori ere. Bien tartera Milikuak. Eder Ragantxoa. Aso Esnalek. Txoko handeja da. Arrapatu Esnalek hori ere. Hau ez, erra tantoa. Oso erra tantoa. Erra tantoa. Eta jendeak ere gogotik hoitu txaloak. Oso tanto polita izan da. Oso polita. Eta Esnal erasoan bakarrik ez, defentsan ere bikain ibili da. Pentsazak, zenbat pauso hon dituen batetik bestea, Zabaletik. Aurrena txokotik Zabaleak, Zabaletik txokora. Hor, aurreko ezkergantxoa ere oso polita izan da. Ez azkenengo bakarrik, aurreko ere bai. Honen aurrekoa, dejadaren aurrekoa. Hau jasotzen ez du garrisa, Oso zaila. Bi eta bost.
Eta Tolosaren sakea. Moztu Tolosak bizi-bizi, aso Esnalek, txapa gainekoa, barruan da. Mendia. Arro, baina barruan. Mendia. Bien tartera oso ongi moztu du. Keinu Esnalek, atzera Mendiak. Gantxoa, zabalean deja da, ederki. Ederki benetan. Eta Ignacio Tolosa ere gaizki hasi da, baina orain esnatzen ari dela ematen du. Ea, ze bi tanto egin dituen, aurreko eta oso tanto polia egin ditzik. Begira, hau jaso Milikuak. Ez du nahi eina gurutzatu Esnalek, eta gero zabalean ederki bukatu du Tolosak. 3-5. Partido estu izango tankera, emateze bat, Hala, ematen di, bai. Tolosa. Ignacio, moztu ongi. Ze zartako eman dira. Mendia, bai. Esnalen gantxoa, atzera Tolosak. Mendia.
Esnalen bolea urrutitik. Bikain Tolosa. Ongi Mendia. Tanto gogorra doa. Eta azkenean Mendiari baztertu egin zaio eta jasotzerik ez du izan. 4-5. Lau Tolosa hirugarrenak eta Milikuak, 5 Esnalek eta Mendiak. Eta bai, hemen partidua zeo, Juan Mari. Bai, takera izan hartzu horrego, eta ni guztiat alaxi zengo ala gaina. Jo, bakik, hau galtzeunak jarien galditzek, egirazteunak finalea, eta Esnal sartzen nahi de, baina ni guzti baino gutxio, generalian sartzek egozen pelotatu da, bai, partido bateak gelditu bazkenian irazteu bagarrik jute finalea, eta horrek pixu egitzeik, Eta falta. Hau edala txarra. Saki atatzen segunda falta ikiatek, bueno. Berre alaxe ikusi da. Oso azpitik atera duela Tolosa hirugarrenak. Oso azpitik. Bai, bote txarren diola matek, Geleberan txi jodi bentsa da. Eta ez da iritsi. Beak, matek, bultzan nahi diola pelotie, baina saltarrik, Esnalek. Oso ondo moztu Tolosak, eta tanto. Erki moztu dik, Bai, oso txapagaino edarra izan da, bai. Honek bazegi, inasi bazegi txapagaino oso ondo moztan, Eta indarra hundien gaina. Hau zolagarra izan da bintzat. Neira. Edarki jarri pelotiena eta bidez edarki, Hola goiten ez garrisa, Horra egin duen atzea bota. Remonta du. Botela esterrean. Eta atzeraka irten zaio, bai. Atera Tolosak. Ongi Esnal. Sake gaizto asko kentzen ari zaio Mendiari eta gero Milikuak azte pilota galdu duen. 7 eta 5. Eta oparik gehiegi egiten ari dira. Gorriak, oparik gehiegi. Eta urdinek egin dituzten 7 tanto horietatik. Da, Mordoska bai galduta, gorriak. Gehienek pare bat kendu ezkero. Gorrien opariak izan dira. Baina alarra zeran ez da, emeste gozea, baina bukaera izate txarra. Eta horrela sartuta, ez da harritzeko atxapapera joatea. Bagina pelota xeleberreta sartzea, Sakea eraman Milikuak, eta begira nola sartu den, Ze posturatan eta nundik. Gidero behien, baina. Oso behan. 6 eta 7. Sakea, pasa. Pasa izan dalago, bestela. Justu, Ez dela tanto zen, bai.
Tolosaren bigarren sakea. Oso ondo Esnal. Txapara. Berari moztea nahi izan du Esnalek eta Txapara joan zaio. Nahiko errez galduik, Esnalek epaileari baimenik eskatu gabe aldageletarako bidea hartu du. Epaileak kargu hartu dio eta Esnalek bate kasorik egin gabe segi. Berez. Bai, raru, Tantoa norberak egindakoan izaten da eskubide hori eta gainera epaileari baimena eskatuta. Gaina ez da izan tanto luzio eta zerreta. Igual eskuen arazo bat, o tako bat aldatzea, o zerbait, holago asunto bai, izan zian bai. Berreun eta berrogeita amairu pilota kada orain arte. Mendiak 80, Minikuak 78, Tolosa hirugarrenak 49 eta Esnalek 46. Eta berriz ere kantxan da Hernaniko aurrelaria. Esnalek tanto pat egin du eta beste bat galdu. Hormabikoa Tolosak, berari moztu Esnalek. Mendia. Poxan ez, Juan Mari. Ez nagoitzen, Juan Mari. Partidua hasi horretik 1000 urdin zegoen dirua. Oain gorritu alamatei, eta orain zazpina doazela, 1000 gorri kantatzen nahi ditu. Bai, oain gorri kantatzen nahi, bai. Atzegi, apazte ikusi bueno, ez que oain arte gorri tanto gehiago alduia, Eta oain pixkata zentau dira amateik eta igual ikusi gozien da diru behien alde jobatzeko. Bien tartera Mirikuak, ongi, Mendia. Txokoan ederki. Ez dakit nahita jote duen txokora edo bertara irten ote zaion. Zegi, aneuken ere dudazpat, Zabalera bidean jarri du gintzat Tolosa eta gero txokoan bukatu du tantua. Ez dakidana. Nola nahitzare tanto polite zenek. Dudari gabe. Hor Zabalera bidean Tolosa eta utsa izango da, utsa izango zen, bai. Utsa izango zen. Ez du ematen hor. Zega, honek gain postua xelebratan jotze txipelotak. Eta izarresan. Zortzi eta zazpi. Eta orain berriz ere urdin dirua. Berari galdeuzko nahi txesango ligik, ez? Normala izango gobitzat, Esnal.
Ake luzea, ez da pasarik, eta tanto. Sakaia gaiztu egun, ja. Luzea eta gaiztoa, bai. Gaur diru izan txik, kolore pila anta, partidu gatzeago. Esnal. Pasa. Ia zortzian egin du bote. Sakea da, eta tanto. Hau lehenko baino behar txarro zoko izan. 10-7. Hor saketan beste gauza bat ere badago, kontutan hartu beharrekoa. Mendiak. Sake gaiztorik ia bat ere ez du izan. Esnalek hartzen dizkiota aire. Ba, hor alde handi ziok, aurrelari aide sartzean. Eta horrein Tolosa baiz bada prestao. Lehen horre duda indik, Ondo Mendia. Sartu intzaio Milikuari. Eta Esnalek Xelebre. Bai, pelota galtzea. Hain Xelebri ere gaina. Oso Xelebre jodu. Bai, sartu intzaion edo. Zortzi eta 10. Tolosak. Pilota hori aprobetxatu nahi izan du, baina ez zin. Presak antxean. Esnalek oso ondo iti indik, Oso ondo. Amaika seiko agarrotik. Bai, ze darki, Ez te garresa, 11-8. Aso Milikoa. Mendia. Gora, oso gora. Ezker Ormain kontra Freso geratu da. Ezkerrez hartu beharreko pilota eskuinez hartu du. Eta gero lotu egin dago eta gora alde egin dio. Ezkerrekin jotzeko pelota bona, baina berandu bi gola sartu da, askotan bagatzen dek, Baina ikusi duen bezala, toki gitzeko handa. Oparik egiten ari dituk batzuk eta besteak, urdinak ere bai, Bai, urdinak be oparitxo egin itxi, Ni uste jate erregularrena Mendia be bilikola, Eta hoen, azkeneko bolara tanto edan inasi ondo zebilek, Eta hause izan da, Esnalek sakeari erantzuten hasi eta galdu duen lehendabiziko pilota. 10-11.
zaila dek eta hola eta sartuta dan ondo hortzen dira. Dudorik ez. Gogoratu pilotazaleok, Bergarako udal pilotalekutik ari gatzaizkizuela binakako bigarren mailako txapelketari dagokion final aurreko eskaintzen. Lehen final aurrekoa gorri irabazi zuten bigarren aurdinek eta hau desenpatekoa da. Honek balio du. Eta badakizue, ondoen jokatu nahi denean irteten dira askotan gauzak okerren eta bikote biak ere traketxan bardabiltza. Opari asko egiten Milikua. Gaztertu intzaio Milikuari eta jasotzerik ez. 12 eta 10. Pilota gaiztoa zen hori. Bai, zen hori, oso behien hartuik eta. Tolosak berak sotamanoz erantzun. Milikua. Ederra tantoa esnalena. Negia keinu egin eta ustekotan zela pentsatu dut eta baitzera hartu eta ederki gainera bukatu. Zer postura eta gainera, Azkene momentuan postura aldatu, boleako posturan sartu eta Goixo, txapa gainera. asko arriskatuta, ikaragarri arriskatuta. Horregatik honi gauzak ondo horten ezkio, ikusgarri de gau. Hain ondo hortetik ere zaila, gana baina. Hau oso politizen gaitzen. Eta sake hau? Eman Milikuak. Milikuak. Mendia. Eutsi Milikuak. Bolea Zesnal. Ies eta txapapea. 11 eta 13. Zuen ezer askorik pilota honek ere. Erraz galdoi behintzat. Oraintxe ikusiko dugu. Tolosak ezkerrezko.
Eta ez erratzuan pilota horrek. 11-13. Eta sakea berreskuratu dute Tolosak eta Milikuak, eta saskira doaz, beste zerbaiten bila, beste pilotaren baten bila. Mendiek du eskuetan pilota. Eman dio Tolosari, hor dator. Sakez tanto bat egin du, falta bat ere bai, dejadaz bat, airez bat, txapagainean moztuta 3, beste 3 pilota galdu. Eutsi Mendiak. Ondo Milikoa. Esnal. Milikuak eskatu baina Tolosak berako. Kantxoa. Eskuin bolea orain. Beste bat. Tira, bati utzi dio pasatzen. Bai, gehi txoizu gote petzadi. Zerte gintzen Milikuari jaso. Oaingo itzolako. Eta Tolosak. Hoi bai zara latzeko. Hori utzi beharrekoa zen, gainera Milikuak eskatu egin dio. 14-11. Eta pilota aldatu dute berriz ere. Esnalek eta Mendiak. Lareun eta 6 pilotaka da orain arte. Atzelariek 125. Eta aurrelarietan 2 pilotakaren aldea. Esnalek 79 eta Tolosak 77. Epamanoz edantzun Tolosak. Barruan da. Bildu Mendiak ongi. Eta gaiztoa jarri. Esnal erasoan. Eutsi Tolosak. Txoko Janutzi Arrotxo.
Mendia berriz ere Zabaletik, erki bilduz. Etximilikuak. Bien tartera moztu Tolosak, ongi Esnal. Ederra da, ezker zeharrau. Aso, Esnalek. Eta azkenean bera gainera tantoa. Erki bildu du, erki jaso du. 15 eta 11. Sekulako eman dio Milikuak. Suerte Esnale jaso da, suertea. Suerte handi dek. Gehien bat suertea da hori. Paetako bajartzeko. Eta zaki. Bere meritu bazilean, 15 eta 11. Mila 600 dirua urdin. 400.000 azpitik. Justu pasatu hau ere lautik. Milikua. Eta aso beharreko pilota galdu du oraingoan Berriztarrak. 16 eta 11. Eta badoaz pixkana urdinak. Esnal. Ongi eutsi dio Milikuak. Zera Tolosak. Eutsi Mendiak. Milikua. Molea Esnalek. Ezker gantxoa, aso Tolosak. Boholea, ongi iritsi da Milikua. Oso ondo bete du. Txokoan geratu den zulo hori. Tolosa erasoan. Ireki bikain, eraman Esnalek. Tanto polita ikusten ari gara. Tolosa, ordu aukera. Milikua gatzera. Moztu Tolosak, ez da gaizki, jaso Esnalek. Defentsan ere ongi. Ederki. Era bat engainatu du, era bat. 12 eta 16. Oraintxe ikusiko duzu lehen da bizi pilota gaiztua jaso du Esnalek eta gero Zabalera abiatu. Eta oso ongi engainatu du Tolosak. Lanean gotik ari dira Laurak ere.
bigarren mailako txapelketan finalean sartu edo ez, horixe dago jokuan, eta finalean denek sartu nahi dute. Hau da lehen Esnalek eraman duen pilota zailura, eta ideiak bekarrik ez, zangoak ere harinak ditu mutilonek. Hor duzu Hernaniarra. Tolosa. Milikua. Atzera. Ongi Mendia. Aztertu intzaio Mendiari, baina ederki jaso du, Tolosa bila. Eraman Esnalek nolabait. Tolosa. Eta deja da, tanto zena. Tanto zena. Eta duda hondik. Txapara joan zaio. Suerte txarra egi. Suerte txarra izan du, bai. Egindako tantoa zen hori, dudarik gabe. Erki, otai, baina txapa bete-betian. 17-12, eta 5 tantuko alde horri eusten ari dira. Besagan enpresako Esnal eta Mendia. Gantxoa, jaso Tolosak. Eta gero eskuin boleaz txokoan utzi nahi izan du. Eta dena ezin ba. Kinu inda ere uste garrago, baina Naiz ongi gurutzatu du hori, naiz eta oso behan hartu, eta gero tentazioari ezin eutsi. Tolosaren sakea, eraman Esnalek. Gantxoa, asko hori ere Esnalek. Esnal, Mendiak atzera, oso atzera. Zazpian bote, aso Milikuak. Ondo moztutako pilota, aso eta barruan. Ongi Miliku ezkerrez, Mendia.
Mendia. Ezker zeharra Tolosak, jaso Esnalek. Jaso bakarrik ez, pelota Billorria jartzen du gainera. Esnal, horreztu asmatu. Mendiak atzera. Bildu berriz ere oso Biurri. Eta Tolosak berriz ere txapara. 18 eta 13. Eta hor aurrean erritmo bizian jokatzen nahi dituk, Eta gaina kontaje bileik, horrek, hainbeste bolea, hainbeste za kontaje bileik, eta nahi usteat Inazio nahiko arriskatzen nahi dela, azkeneko tanto betan, Arriskau berrare bai, bentajare hartu eta sorte txarra iritsi, bai. Oain ere, etzen hau gaizki egindako deja da, baina txapapera. Tanto gutxi galdu dituna Mendiadek, eta txuku nahi dana. Partido horrek aire eusten bentaja honi. Hasieratik gainera, oso txukun. Paren bat pelota galdu guztian, ez? Holako bat. Urdine gatxeen hartu dute. Eta berriz ere kantxan dira, lau pilotariek. Mila lare uni orain dirua. Era bat erorita. Esnal. Eraman bilikuak. Ederra gantzoa, oso ederra. Amorrazioz, jodu. Bai, lehenko suerte txarra egitu noen kontan. Guztua galdi bai. Merez zian, Arki sartu de gaina. Oso, ondo. Esnalek ez dio usainik ere hartu. 14-18. Eta alde handi xamarra dago, baina erabaki oraindik ez da, ez erabaki. Tolosa. Ongi Mendia. Mozko Esnalek. Askoin bolea. Tolosa. Esnal. Keño egin eta Mendiari utzi dira. Honegatzera bikain. Eutxe milikuak. Lautik sartu da.
Eta Tolosak oso urrutitik txapapera. Bere honetik atatzeik. Hainbeste golea eta hainbeste egin, azkenean tanto itxe jutek eta Horrela mozteko urruti zen hori. Urruti xamar bai. 19-14. Esnal. Txokoan utzi. Eta ederki. Ederki. 15 eta 19. Eta ja hilet edo bizi jokatzen ari da Tolosa bera ere. Bai, asko garraizkatzen ere eta bat konsortetxe garraizki, baina hain kontan oso tanto polita indik. Baina ez torro pixkan nintzeok, Oso ondo, bien tarteak. Tolosaren sakea. Eraman Mendiak. Zabalean Tolosak. Atzera Milikuak. Mondo moztu Tolosak, aso Esnale. Eta Milikuak txapapera. 20 eta 15. Da aztertu nintzaio. Baina ere moteko modukoa zen alabe. Esnal. Erdiko sakea. Eraman Milikuak. Ez da erragin nahi zuen, ez da. Horma bikoa efektuarekin. Eta Esnalek berak, asko arriskatzen duten errematatzailei askotan gertatzen zein egiten ari da Esnal bera, orain ere. Tanto mordoa egin eta oso politak ere bai, baina galdu ere bai. Eskerrak Mendia daukan atzian oso garanti ondiko atzelaria. Berak gaina galdu izan bazuen osko partidu bukatu guen. Eine asko indik, baina... Errematatzaileen... Oide, eskola, oide. Estadistikako egitaten ditu, normalean. Normala titinena ez duk, hainbeste egin eta ingutxi galtzea. Hori dek. Arena duk, anormala. Arri, hau dek, bai. Ez da iritsi hori, 17 eta 20. Gure pagina eta hide sartzek, Zer emat gutxi. Eoz zein posturatan. Baina, gutxi galdu, Sarre orain Mendia, sake hori eramateko gauza izan estelako. Eta berriz ere pixka gauza gestutu daitezke hemen. Beste pare bat tanto itemaldi metxuztu. Atera Tolosak.
Eman Esnalek. Zabalera Hernaniarrak, jaso Tolosak. Teinu. Gorako, ez zuen asko falta. Asko falta, ez? Oraingoan bikaine jodu eta errebote ingurutik eraman Milikuak. Naz ez hartako eman dion Mendiak. Jaso Mendiak, Tolosa. Milikuak atzera. Bila Tolosa. Ez du ondo jo eta tanto. Zer pasa da, Asarre dira matek, ez? Bai, Asarre. Nahi gabeko estorbu mato, ez? Esnal Asarre, baina ez dut uste motiborik duenik. Eta uste Utsa baino egin gehiago. dira, Utsa egin du eta hor, utsa egin da gero nora alde egin behar zuen. Horretzeo. Arrazoi dizkigo, Esnale. Horretzeo, arrazoi. Utsa egin du eta inora alde egiteko modurik ez zuen hor. 18 eta 20, tira, dena den hor beroan. Behar diren jalako pixka. Hori, Esne pixka. ulertu beharra dago. Letxe pixka hori. Zela. Amazortzi eta 20, eta hemen finala dago. Finalera sartu edo ez dago jokuan eta tentsioak eraindako egoerak dira horiek. Normaltzat hartu beharrekoak. Milikuak bien tartera oso ondo jetxi du pilota, ongi Mendia. Mendia. Ies. Barrudek. Esnalen bolea. Asko Tolosak. Eraman nolabait, bote okerra indio pilota. Ongi Mendia, ematen gainera, Eta 21 garrena. Arrima baina, paeta, 21 eta 18, eskuan dute. Esnalek eta Mendiak finalerako txartela, eskuan. Azken tanto besterik ez zaie falta. Esnal. Izerdi patxetan eta gora begira. Azkena ingo aldu behintzat, pentsatuz, seguru asko. Kantxan da berriz ere Hernaniarra eta Mendia bere atzetik. Esnalen sakea. Eta bukatu da partidua. 22-18 eta
Besagain enpresako bikotea izango da finala jokatuko duena. Hasieran aldetxo hartu dute, eta gero eutxe egin diote alde horri. Bai, ni usteat azeran hartu duen altzeari bentajei bai utxintzen, eta batiz bat ni uste mendia izan dela, esnalen bat, garantia hundi bat atzian, tanto oso gutxi, iruditzate hiru bagarri galdu ditula, eta, bueno, Tolosak izan ditzi bere momentu zeak, arriska bendikazko, suerte txarra euki bolada batzutan, da bestetan ondo ondek, bueno, baina, ni uste hemen ikusi dugula, kakoa, ez? Partido honen kakoa. Estadistikak hementxe daude, Tolosak sakez bi egin ditu, Esnalek hiru, sakez falta bat ere bai Tolosak. Dejadaz bat Tolosak, Esnalek bat erez, airez hiru Tolosak, bi Esnalek, txapagainen moztuta lau Tolosak, bat Esnalek, ies eginda bat egin du Tolosak, galdu berriz, 8 galdu ditu Tolosak eta 5 Esnalek. Beraz, egin eta galdu denetik Tolosak gehiago. Eta baina egindakoetan alde desentea. Maika eta 6. Nik uste nire Esnale behiak egin baduz, jura baina. Eta atzelari daukien ez berriz, Milikuak 8 pilota galdu ditu, horietatik 2 behartutakoak, eta Mendiak 2 besterik ez, eta bat behartua. Hortze honeza de partido honen kako hor ondek, ez? Hor gako nagusietako bat behintzat horixe izan da. Tira, pilota zaleok, besterik ez dugu gaurko zuei eskaintzeko, baina bihar igande arratsaldero bezala, ETV kantxa saioa izango duzue, eta gainera bihar, lehen mailako binakako txapelketari daokion, beste final aurrekoa, gaur Gasteizen ez usteko handixamarra emanez. Unanuek eta Raik 11 utzi dituzte, Olaizola lehena eta Zezeaga, bihar ikusiko dugu, Titin eta Lasa izango dira favorito, baina Alustiza eta Zeharra ere ez dira edozein. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Gusto bauzue, bihar arte. Gabon pasa.